Urdina ardatz harturik, erakusketa kolektiboa antolatu du Argizpi argazkilaritza elkarteak. 18 egileen, binalan daude ikusgai Igartza jauregian hilaren 21 arte. Bai, bueno, urtero egiten deun erakusketa bat da. Beasaingo udalarekin egiten deun kolaborazio txiki bat da, eta bueno, bertan argazpiko kideok pare bat argazki jartzen ditugu eta jendea bueno, etorri daiteke argazkiak ikustea. Bueno, badau pare bat egile nahiko profesionalak direnak eta beste batzuk besterik zaleak dira. Beasaingo jendeari argazki mundua gerturatzea eta jende animatzea gukin kolaboratzea. Bai, bueno, argazki asko dare eta egia esan oain ikusi ditut, baina badau Manu Barreiron argazki bat asko gustatu zaidana da ume bat uste dela Indian leiho batetik asomauta eta, bueno, netzako oso polita. Zuk atera alduzu argazkirik? Bai, bat Donostiko paisai bada, eta bestea Madrilgo Templo de Bot paisaia.